Txaldean da eta mila esker etortzeagatik. Oraingoan, badakizue, saio hau nolabait zentratu deula batez ere, COVID-ak izan duen eragina, edo izan duen eragina guain arte pizka bat horren inguruan hausnarketa txiki bat egiteko, indarkeria matxistan, zehazki, eta, zuekin batea, igual, proposamenen bat, edo atera leike, estrategiaen inguruan, ze estrategia, igual, erabiltzak egun, edo jarritzen egun martxan, danomartian, edo, pizka bat horren inguruan hausnartzeko. Eta horretarako, gehiagitz egin gabere, hitza emango diot Seila Melkon, gurekin dago, gaur, latxaldian, honen inguruan pizka bat hitz egiteko, sortzen aholkularitzatik etorri zaigu, eta, besterik gabe, behai emango diot hitza, eta mila esker etortzeagatik. Zuri, Carmele, gonbitagatik. Eskerrik asko da noi etortzeagatik, arpegi gehienak ezaguna ditut, herrian nago, etxian, horrek suposatzen duen guztiakin, orduan mai gainean jarri nahi dut, urduri xamar etorri naizela gaur honta, ohituta nago hitzaldik eta ematen, baina nire herritik kanpo, orduan oso diferente bizi izan dut gaurko gonbite hau. Eta, pixkat nahi nun hasi ere esaten hemen eote honek, oain momentu honetan, baita ere izan dela, ni Zumaian jan izan deten feminismoagatik baita, ez? Ni lehen hitz egiten Maiderrekin eta esan diot, atzea eman dut buelta pixkat txarla prestatzen, da konturatu naiz, nune hon naizen, ez? Eta baina hola, ni hemen justu bestalden, ni beti horre naiz, itzaldi danak, 16-14 urtetatik feminismoa nahi nun nire bizitzan, izan zen salbabidaz momentutxo bat hor. Eta orduan hasi nintzen gerturatzen, hemen daude, Tere, Isa, eta ni gogoan dakat ginala 4 denda baten sotanuan behian gelitza ginala, ez? Eta, hortik edan detela baita, ez? Nahi nun, eskertu baita ere, ni hemen eote hori dela, behaien, ez? Hasi horregatik baita. Ni goatzen naiz, hori gaztetan, 14-15ekin hasi nintzanen pixkat feminismoai bueltaka, ez? Topatu nun, Silvia, Tere, ez dakiz zer, da nintzen gaztena bertan. Ez, da juten nintzen, uste ostegunetan gelitza ginala han, txutxe denda baten behian, eta nire familik esatezen, baina, zu noazoa, zeitxe zuan, ez? Ez dut zer ulertzen dani, ez, artikulu batzuk irakurtzeitxeu, eta han egotegea, eta bueltaka. Kostatan nire familian ulertzen zuten zeite genunan, ez? Nire aita zezan, baina ez dizute burua jango, zer da hori feminismoana, ez da, hasi zan ikusten bere alaba igual etzi joala por el camino marcado, ez da, hasi zan pixka beldurra emate zion momentu hortan nire familiai. Eta, hortik nator, ez, pixkat familian retxaso hori nolabait feminismoa, ni nahi nun da hor tiraka eta tiraka. Eta bain dela 2 urteko martxoak sortzin estanda intzunien nolabait, ez, feminismoan oleaje berri hau, olatu berri hau, antxe ikusintu nire familia dana, manian, topatu ginen elkarri manifestazioan, lehen behaientzako eraso bat zena, derrepente bilakatu da, ez, beraien aldarri baitxa, ez. Orduan, nik usten dut, ikusteare, pixkat, nun gaude momentu historiko honetan, feminismoa da kanoain indarra, ez, eta kaleak betetzeko kapazitate hau, ez, ez dala guk lehen Zumaian genekan realitatea, ez, 4 persona azte ginean, kontzentretan gerozago dutxio, eta azkenengo martxoak sortzen hemen Zumaian, pentsatzet izugarrizko golia handala, ez, 2.000 pertsona kalean, 3.000 pertsona, asko dala, ez, orduan, niretzako guzti hau bada pixkat rekonozimendu baita mugimenduan rekorrido guzti honi, ez, edo hasiera behintzat hola nahi nun hasi, ez. Orduan, indarkeri matxistari jarriko gara belaxe honetan hitz egiten, zean, izango dela hitzaldi bat nun formatua parte hartzailea izatea gustatuko litzaiake, ni nator hemen zenbait ideia ekartzea eta gustatuko litzaiake zuen ahotsak entzutea baita, zuen esperientziak, nola bizi izan den konfinamendu garaia eta guzti hau emakume bezala, ez? Pixkat hori ere gustatuko litzaiake esploratzea. Printzipioz euskeraz izatea esan nion Carmeleri, erosoago sentitzen itzalako euskeraz, baina jakin badakit agian pertsona batzuk erosoago daudela gaztelaniaz, edo ez bazait zerbait ulertzen inongo arazorik ez dakagu, ez? Zuek gaztelaniaz eta euskeraz egingo dugu xuxur lagunak, o dana galakoa, baina aukera hori bedere badagula, ez? Zuen parte hartzeare izatea euskeraz den beste hizkuntz batean. Orduan, ni pixkat ekarri dituten hasierako kontzeptua pentsatzen dut, eta ezagutzen dituten aurpegi gehienak feminismotik gatozelako, eta hau nahiko landuta dakagulako, baina bai aurpegi berri eta gazte asko ikusten ditut
gaur hemen, ez? Ordan pixkat bazpare ekarri dut ere guzti hau kokatzeko, ez? Edo indarkeri matxista hitz egiten dugunean, bai, geoko ikusiko dugu COVID-an eragina, baina bai indarkeri matxista situatzerak orduan argi izan berri ditugun bi kontzeptu dira, bai, egun bizi garen sistema patriarkal honek, ez? Sortu ditula sexu-genero sistema bitarra, ez? Binarioa esaten duguna, ez? Horrek ekartzen duen guztiarekin, ez? Ba, sexu biologiko bati gain jartzen zaio genero bat, ez? Eta orduan, bueno, ba, horrek guztiak eragitzen gaitu nolakoa gara, zer egiten dugun, ze lanbide aukeratzen ditugun, ez? Eta, bueno, hor esaten dute, ez? Eta medioak etengabe daude esaten, COVID-ak ez duela ulertzen ez sexuataz, ez generoataz, ez klaseataz, eta gezurra da, bai? Gezurra da zergatik, ez? Guazen aztertzera pixkat indarkeri guztionen forma, ez? Azkenean, lehenengo linean egon diren personak COVID-an inguruan, emakumezkoak izan dira gehienak, bai? Zergatik? Bizi garelako sistema baten, nun zenbait lanbide daude feminizatuak, ez? Adibidez, erizaintza, bai? Garbiketak, etxeko zaintzak, hori guztiak, ez? Orduan, lehenengo linean egon garenak, ez da kasualitatea izan emakumez betea egotea, ez? Eta hor pixkat, COVID-a estanda egin aurretik, martxoaren aurretik, ez? Gure jendartean, baziren greba pila bat, zarretxetan gertatzen ari ziren, egoera kaskarrak zirela eta zeuden itzelazko borrokak, ez? Eta hor, sindikatu guztiak esaten, ez dira kondizioak, bai? Hau ezin da, horrela ezin da zaintza lan bat aurrera eraman, eta denbora osoan ari ziren, esaten, zaintza lanak, bai, sistema bazegoela ja kolapsoan, ez? Eta honek argilaga digu, ez? Osasun krisi honek argilaga digu kolapsoa iritsi garela, ez? Eta ez dugula nahi lehenoko normalitate hori, ez? Izan daikela orain aukera bat guzti hau aldatzeko, ez? Orduan, bueno, nik usten dut garrantzitsua dela sexuari baino generoari begiratzea gehiago, ez? Azkenean, generoak eraiki gaitulako ze lanbide nun gauden, zer egiten deun, ez? Eta hor, garrantzitsua izan da baitare COVID-an gaiari dagokionez, ez? Hau pixkatola ideia super azkarrak dira, ez? Baina bai topatu geha konfinamenduan, bueno, ni egon naiz sortzen aholkularitz bezala, egon naiz telefonoan bestaldean, arreta zerbitzu eskaintzen genero indarkeri egoeretan egon diren emakumeei, eta ez bakarrikan emakumeei, baizik eta indarkeri matxista sufritzen zuten persona orori, zeon pixkat zabalduta baina ikusiko dugu igual diferentzia, ez? Baina hemen garrantzitsua da ikuste baita telefonoan bestalden egon gehan persona horiek, azkenen moldatu behar izan gara, oza, dana izan da berria danontzako, ez? Eta moldatu behar izan geha egokitu nolabait genekan egoerara, ez? Orduan, konfinamendu egoera baten, genero indarkeria pairatzen zuen emakume batek, ezintzun deituta esan, begira, nabil indarkeri pairatzen, ez? Osea, nolabait jungea sortzen edo eratzen hizkuntza berri bat beraiekin komunikatu ahal izateko. Hau da, deitzen zuten, adibidez, medikua izango bagoinan bezala, edo zalantza bat zekala, ez dakize erosketaren inguruan, ez? Eta guk esate genuen, bueno, badakizu gaudela zerbitzu hau eskaintzen, indarkeria pairatzen ari zea, bai edo ez, eta bera bai edo ez bitartez, junbertzun nolabait, guri pistak ematen zegoeretan zean, baina zintzun esan, ez? Zea izan bizitzen. Orduan, nik uste danontzako izan dela pandemia hau berria, ez? Eta danok egokitu behar izan gara nolabait genitun zerbitzu hauetara, ez? Orduan, bueno, geho jungo ga pixkat ikusten ze estrategiak edo eratu ditxeun, baina bai, kontuan izateko sexu genero sistema bitarra honek eraman gaitxula nolabait, hori estrukturala den indarkeri baten aurrean egotearena, ez? Osea, pixkat ikusteko. Hau beti azaltzen dut hola oso azkar, baina bueno, danok jakinan gainean egoteko badaudela diferentziak indarkeri matxista eta genero indarkeriaren terminoen artean, ez? Pixkat historia edo ulertu ahal izateko, bai? Azaroak 25, bai? Martxoak 8-aren historia, bueno, baditugu hor referentzia nahiko, ez? Azaroak 25, zergatik ateratzen gara kalera, zergatik gaude hor, norbaitek badaki, ideian bat. Zer erreindibikatzen dugu egun hortan, azaroak 25, zergatik azaroak 25? Horren atzean, igual ez dezuten nahi hitz egin, normal da. Baina historia pixka bat ekarri dut baita ere, eta niretzako garrantzitsua da pixkat ikustea, ez? Egun hontan, azaroak 25-ean, bai, Republika Dominikanan, bai, eraili zituzten hiru aizpa, ez? Mirabal aizpak, igual entzun dugu Mirabalen inguruan. Orduan,
garrantzitsua iruditzen zen nolabait jakitea zergatik ateratzen gean kalea baita ere, ez? Historia beharrezkoa da ulertzeko nondik etorri gean eta zergatik gaude kaleetan, momentu hoetan. Orduan bihar ateako geha danok kalea, ez? Hor kontzentra dago arratsaldean eta jakin beharko genuke baita, ez? Egun hontan Kariben, orain dela 1960 urtean, azaroak 25ean, erailiak izan zirela hiru ahizpa. Zergatik errebeldeak izateagatik, diktaduraren kontra agertzeagatik, eta ez kunplitzeagatik emakumeentzako, pentsatzen zen papera, sumizioaren papera, obedientearen papera hauek, ziran rebeldeak edo kontra egiten zuten emakumeak, ez? Orduan, pixkat ubikatzeko zergatik gaude puntu honetan, ez da zergatik ateratzen gara guztia ospatzea edo errebindikatzea, bai? Hau pixkat historiari dagokionez, bai? Indarkeri matxista eta genero indarkerien arteko diferentzia guztien dut pixkat kuadro honetan, eta bai, Gipuzkoan behintzat 2015-etik aurrera erabiltzen den terminologia bada, bai? Indarkeri matxista ez digu bakarrekan emakumezkoei eragiten, baizik eta heteronorma guzti hortatik ateratzen den edozeini, ez? Edozein gorputz disidente edo orientazio horregatik da garrantzitsua nolabait aurreko diapositiba, ez? Sexu generoa nolabait heteronormatiboa da, ez? Jaio gara sistema bitar batean, nun emakumeak, gizonezkoak eta gainera esan digute komplementarioa garela eta maitatu behar garela eta horrela dela, ez? Osea, hori da heteronorma nolabait. Hori haustera hausartzen den edozein, indarkeriaren bitartez izango da jipoitua, baina modu simbolikoan, hau da, gaur egun ez dugu igual indarkeri fisikoa inbeste ikusten, baizik eta nolabait beste indarkeri mota batzu daude, simbolikoagoak direnak edo sutilagoak direnak. Orduan, indarkeri matxista eta genero indarkeria, bikotean edo pareja edo exparejan izaten da, indarkeria ematen da, baina indarkeri matxista pixkat, proposamena da guazen irekitzea pixkat begira da hori, hemen igual batzu badakigu, baina guazen ikustera badaudela zeinbait kolektibo, agian indarkeria hau pairatzen dutenak. Eta konfinamendu garaian, eta pixkaia sartzen noa COVID-an kontuakin, ikusi izan da, eta guk atenditu deunen telefonoa, edo bestela egon gehanen gazteekin, persona gazteak LGTBI identitatearekin edo orientazioarekin identifikatzen diren persona gazteak doble konfinamentu bat bizi izan dute beraien etxeetan, ezin zutelako familiaren aurrean esan ni bisexuala naiz, edo ni transa naiz, edo ni intersexu. Azkenean, familia egiturak presio itzela egin dute konfinamenduan, egon dira bata besteetaz aislatuak, sareetan konektatuak, baina ezin izan zuten, jakin badakigu, adoleszentzi garaietan ze garrantzitsua dian lagunak eta kontaktu sozial hori, eta kasu honetan kontatzen zigun, neska batekin hitz egiten egon nintzen, da zetizien, claro, komentario etxean afaltzen, eta mutila noizko, eta beti heteronorma hortan barruan, orduan konfinamenduan inberri zantzun heteroa zala. Bestela, horrek nolabaiteko indarkeria ekartzen ziolako etxen. Orduan, igual ez dugu pentsatu, agian berriro ere sartu behar izan direla aurrez heteronormak zituen armariotan berriro. Orduan, konfinamenduak nolabait horrelako egoerak zaildu ditu, eta ikusiko ditugu emakumeenak baitare, baina bai kontuan izateko, eta horregatik karrien diapositiba hau persona hauek sufritu duten indarkeria izan dela doble. Egon direlako etxean, aislatuak eta guztionekin. Orduan, niretzako garrantzitsua dago pixkat ikustea COVID-a zitzeiterakoan. Azkenean, datuak esaten dute, gu konfinauta egon garen momentu hortan, etxean konfinatuak egon garen momentu hortan, hilabete horietan, munduan, 20.000 emakume desagertu direla. Erailiak izan direla, genero indarkeriagatik. Eta danok gaude superbeldurtuak, nire amak deitzen dit ez dakizen batero, Zumaian ez dakizen bat kasu, COVID kasu, ez dakize COVID, eta aurrekoan esan nion, ama, eta zenbat emakume izan dira erailiak estatuan ez tekin, eta zenbat kasu egon dira Zumaian salaketanak adibidez, etzekin, baina zekin COVID-ak egunero 2, 3, 4, 5 gora eta bera zedola. Horren datua zekan superargi, baina etzekin, eta prentza horrean ateratako datua izan dela, ez da zerbait dagoela iskutatuta eta ez zutena konpartitzen, hain dela ez dakit azte honetan aterako zan prentza horrean,
6 kasu egon direla salatuak herri mailan, ez? 2020an, nahiko deigarria da, ez? Ez da datu bat, en cambio, COVID bat badago, bum, ez? COVID-a, ez? Eta ez dugu hainbeste harreta jartzen agian, gure etxeetan ere, gure kaleetan, badaudela kasuak emakumeak salatzen, ez? Indarkeri guztia pairatzen dutela, ez? Orduan, garrantzitsua iruditzat pixka magnitudea hau ikusteko, ez? Esate zuten, COVID-an gatik bakuna batekin ateako geha, bai? Seguramente, hemendik urte bete, 2 urtera, bakuna, incluso igual obligatoria esaten dute dela, ez? Baina aterako geha bakuna batekin, ez? Baina indarkeri matxistako bakuna noizko, ez? Hori nik usten dut, izan berko dela pentsatu berke deun zozer, ez? Zer egin dezakegu indarkeri matxista honi bakuna jartzeko? Hor, ikusten jongo gara, erakunde publikotatik eta prebentzio mai hori, zeba ez daun energi berdina jartzen, zeba ez goaz bakunatzera, gure aur gazte, heldu, herri mailan, orduan, nun jartzen ditzeun neurrik eta zenen bizitzak inporta dute zein baino gehiago, nik uste argi eta garbi ikusten dela, kasu hauetan. Orduan, ez dut nahi esan honekin eta ez diot nahi COVID-ari kendu dakan garrantzia dakalako, baina baina dut mahai gainean jarri, emakumeen bizitzak ere izugarrizko garrantzia dakatela eta ez diogula ematen, orokorren. Orduan, hori garrantzitsua iruditzat kontuan izatea. Aniztasuna edo interseksionalitatea iruditzen zait, ulertzeko ere COVID-ak izandako eragina emakumeen bizitzetan funtsezkoa iruditzen zait, azkenean ez da berdina, lehen esan dut, ez da berdina emakumea izan edo gizonezko izan konfinamendu garai batean, azterketa kasu, investigazio kasu guztiak izan dute, etxeetan, esan ziguten egontzan lema bat, kurba guztia frenatzeko eta osasunari freno egiteko COVID-ari esan ziguten, etxean geratu, quédate en casa. Lehenengo frasea izan zen, quédate en casa eta horrekin frenatuko dugu. Azkenean neurri guzti horiek, quédate en casa, erantzutzen zuten gizon baten beharretara, ez? Azten bagara aztertzen indarkeri kasuak gure kaletan, gure Euskal Herri mailan edo estatu mailan, azkenen datuak diote, emakume heterosexual batentzako bere etxea dela leku arriskutsuena, konbibitzen badu gizon batekin. Hau da, gure etxeetan erailtzen gaituzte, abusatzen gaituzte, indarkeria erabiltzen dute gure etxeetan, ez? Orduan, gobernuak esaten dugu geratu etxean eta danok geratzen gara etxean, ez? Ahaztutzen zaigu agian badaudela zenbait emakume etxe horietan erasotzailearekin, ez? Badaudela indarkeria pairatzen eta etxeak ez direla seguru danontzako. Bakarrik bizi diren emakumeak eta auzokoak. Bai, esatet, nik uste ez gehala pentsatzen hasi. Claro, ez geha hasi pentsatzen, agian, etxeak ez direla hain seguru, ez? Eta hori etxea badugu baita ere, ez? Nik usten dut, naiz Maiderrekin hitz egiten leheno, ni oain, Zumaian jaio bizi izan naiz 30 urte, eta geho oain Bilbo hain dut salto eta antxenago, ez? Karo, ni deitzen un honea Zumaira, eta nera huntzatezin, etorri zaitxe, bakizu hemen ze ondo gaben, azkenen, pasia, plaira, ez dakize, eta nineon, edifizio baten, parez pare beste edifizio bat, enun ikusten eguzkia, enun ikusten itxasua, ezerre, nire lehenengo kontakto itxasuakin izan zen, 3 hilabetea lagazi guenean errizmoitzen, eta joan sopela biza haustarda zoratzen, eta antxe ikusi genuen itxasua izan zen, fua, ez? Ez da berdina izan konfinamendu bat bizitzia, ez? Eta hemen jarriet nolabait argazki hontan, ez? Ez da berdina Samieleko baserri baten eotia zelaian, han arnaz hartzen, ez da berdina, pisu baten nio nazien bezala, jende asko bezala pentsatzete hemen Zumaian, pisu txiki baten pisua konpartitzen, ni gogoan dakat lagun batzuk hilo zutela Facebookea behaien baskari, lehenengo konfinamendu baskaria, eta dia 6. Eta 6, 7 edo, ez da gitze, eta jende hasi zen, esaten, ez da kasute lotzi, porque zaudeste ja ospatzen, da zantzun, eske gure prekaritateak egiten gaitu pisua konpartitzea ez dakaulako dirua niretzako pisu bat izateko, ez? Orduan, konpartitze horrek ere prekaritatean ondorio batzutan, bezantzako nik adibidez erabakidet konpartitzea pisua, baina konfinamenduan bai izan dela nahiko zaila, ez?
nire pixukidean bizitzatan eria, 2 lan etxetik, telelana, oain joga egiten dut, oain saltakan abil, oain bestia, oain... Osea, nahiko korapilatxoak, ez? Izan dira nik uste konfinamenduk etxe pixu txikietan, ez? Pentsa batzuk ezakatela bere logela propioik, ez? Eta ni hau ama esaten nionean, eta nionen komo, ama, eske, hemen jendea ja aldez aurretik ja konfinauta bizizian, ez? Osea, eta ez ginen konturatzen. Osea, gu biziga pixu baten 2 persona, Bilbon, eta gure gaineko etxe berdinen, konfinamendun, kontura ginen da jakin genuen biziziala 10, bai? Ordur arte ez genekin, zergatik pasatzen dutelako goizko 6etatik gabeko 12 arte lanen. Horan inoiz ez genuen kointziditu gure goiko pixukideekin, ez? Eta, derrepente kontura ginen, bazodela beste realitate oso diferenteak, ez? Eta, hasi ginen nolabaiteko komunitate bizitza egiten, ez? Eta, elkar laguntzen, jateko bat abestiai pasatzen. Eta hor, nik uste dut interesgarria izan zala baita ere, ez? Komunitateak hartuzun indarra, eta nolabait emakumeei ere ze harreta jartzen hasi ginen, ez? Hasi ginen babesare bat sortzen, auzoan, eta hor, ingenun, eta hau ja estrategiai begira baitxare, ez? Hemen igual etzala beharrezkoa, baina hiriburu handiagotan bai, kuadra bakoitzeko edo manzana bakoitzeko auku batik hartu genuen eredu, ez? Sarea sortzen hasi ginen, responsable de kuadra edo, ez? Orduan, bakoitza bere portalen sortu genuen nolabait, portales portal, persona bat arduradun egotea, bloke hortan gertatzen zen guztiataz. Guztiataz, zaten dut, bueno, atento egotia bakarri bizidan emakume honi, ez? Egunero nik bekuai adibidez atia jotzen nion, ze moduz, berdezu zerbait, ez dakiz zer, bai, hemen Zumaian erosketako formatua esan diot zuri, osea, izan zen pionero, niretzako guaz ginean sarea sortzen, Belaxe Zumaira, osea, Zumaiko erreferentziak izan genituen, ez? Orduan, eredu izan genuen momentu baten Zumaiko eredu erosketan kontuekin eta horrela, ez? Eta hasi ginen hori berdina, ez? Gu ere voluntariotza hortan edo, venga, egingo dugu erosketak, farmazia, eta joango gara, hori, emakume, ez, zoazenean eramatea zerbait, kontuan izaten, aber bakarri bizidan, gizonezko batekin bizidan, aber segertatzen ari den hor barruan, pixkat horrekin, ez, ideia horrekin. Berehala konturatu ginen, Bilbo baten, Zumaiko formatuak etzula funtzionatzen, ez? Konturatu ginen jendeak bertzula jatekoa, eramatea etxea, baina bertzun guk jateko hori ordaintzea. Ez? Orduan, derrepende hasi ginen konturatzen, gure sareak bai erantzuten zula, soldatapean zeuden jendeei, ez? Eta, bueno, basakaten adirua, zoaz eroskira erosi hau ez dakizar, eta zoaz farmazira. Baina, derrepende gu topatu ginen, pilo bat jenderekin eta gehien bat emakumeekin, ez? Lehen, zaintza lanetan zeuden emakume hauek, gure zaharrak zaintzen, edo gure txikiak zaintzen, derrepente, egun batetik bestera, elitu ziren konfinamenduakin lanik gabe, zenbaitek alokairua ezin pagatu, bere logela ezin pagatu, inork etzien pagatzen, gu egon geha edo erten, edo egon geha, kontratupean bizi izan gehan personak, konfinamendu ez dut ezaten eroso bat, baina eduki dugu kontratupean baldin bagaude erte bat, baina soldata bagenekan nolabait, ez da eten hori. Baina zenbait persona eta gehien bat emakumeak, inpakto nagusia izan dute hortan. Etzekaten nola pagatu bere logela, nola ordaindu hori guztia. Ordan, eta hemen jarri dut behian argazkia, gu egon geha oso kontaktuan kale egoeran zeuden derrepente emakumeekin. Derrepente logela bat izateko, bazekaten justu bizitzeko, eta derrepente, kale egoeran geratu zian, etzekaten ez pagoik, ez oporrik, ez ezerre, eta kalean, Orduan, hor sortu behar izan genitu nolabaiteko hasi ginen, konfinamendua niretzako izan zen, eta sortzenetik nolabait izan zen, egunero jaikitze ginen, goizeko zeiretan zerbaitin berdegu emakume hauekin, emakume hauek pairatzen ari diren indarkeria, azkenen askok eta askok bizizian, igual zaintzen zuten personan etxean lanean, etzieten paperik iten de mobilidad, bildurra sekaten superrea juteko por si les paraban, nola ez dauden regularizatuak por deportaciones, kriston buma sortu zen derrepente, eta indarkeri hau da indarkeri matxista, eta patriarkala, eta etzan igual genero indarkeriaren kasuistika bat, etxe bat entzeudelako erasotzaiarekin, baizik eta instituzioak inorketzun pentsatzen, zer egin emakume hauekin. Izan zen, quedaros en casa, ya está, bai esan. Luego, ahí has dicho, ¿no? Cuando nos tuvimos que encerrar y esto, ¿no? Que se dejó de un lado el tema de indarkeria machista
misa, o sea, de cristianos, y se centró más todo en el COVID. Entonces ahí fue cuando no me acuerdo qué día, o no me acuerdo qué fechas, pero se empezaba a ver por las noticias y todo, que creo que ibas a la farmacia, si me acuerdo bien, que ibas a la farmacia, debías un mascarilla, no sé qué número, y ahí ya podías meterte en contacto. Sí, la campaña Mascarilla 19 se llama Mascarilla 19, ¿no? Esta campaña también, para mí, muy cuestionable, al igual que el Quédate en casa, ¿no? Creo que la campaña de Mascarilla 19 también tenía una mirada muy androcéntrica, donde yo he estado preguntando a Carmele y hemos estado preguntando en las farmacias del municipio a ver cuánto alcance ha tenido, no solo en Zumaya, también en Guipúzcoa, pero bueno, en Zumaya sabemos que no han atendido ningún caso, ¿no? Es decir, la campaña era niba noa farmazira eta esaten dut maskarilla emeretzi. Momentu horretan aktibatzen zen protokolo bat, eta momentu horretan aktibatzen zen guztia, atzetin zegoen, emakume hori etxean etxera, indarkeri kasu bat salatzen ari zelaren ondorio zen, kanpaina hori. ¿Qué pasa? Voy a ponerte como diferentes casos, ¿no? Si esta persona, por ejemplo, imagínate, soy una mujer, bi ume ditut, eta etxean indarkeria pairatzen ari naiz, ¿es? La única opción que parece que hay es, como no puedo salir afuera de mi hora, voy a la farmacia y digo mascarilla 19 y a ver qué pasa, ¿no? Mi pregunta sería como, ¿qué mujer dejaría a sus 2 niños? Porque era uno de los problemas, que las mujeres no podían salir con sus criaturas a la calle, porque en cuanto salían eran machacadas, criticadas, qué inconsciente, qué irresponsable, ¿no? O sea, nadie se estaba pensando que igual esa mujer necesitaba salir con sus hijos porque en casa tenía el agresor, ¿no? Entonces, ¿qué mujer iba a dejar a sus 2 hijos con el agresor y pedir una mascarilla 19 para que le separen de sus hijos, le separen de su marido, que igual ella lo que quiere es que pare la violencia, lo que no sabe es cómo, ¿no? Pero me parece que los caminos de salida de la violencia, ¿no?, tienen que ir por otros caminos, que no solo sea la denuncia, que ya se ve y todos los datos dicen que solo el 77%, o sea, que el 77% de las mujeres salen de una relación de violencia por la comunidad, por las ayudas sociales, por el feminismo, por las casas de las mujeres, por ahí, ¿no? Salaketa, bide hori, el tema judicial, también claro que salva muchas vidas, pero no las de todas, ¿no? Entonces, si tú a mí me dices que vaya a la farmacia y pida mascarilla 19, estás obviando toda la realidad que tengo. Me vas a separar de mis hijos, cosa que no voy a poder, ni quiero que pase, ¿no? Y una de las cosas que también decían las mujeres cuando les atendíamos era, ¿cómo le voy a denunciar si la situación que le dejo a él es quedarse en la calle, en albergues de personas sin hogar? Porque no estaba pensado nada para los hombres que eran agresores y que son agresores en casa. Si yo le denuncio, no tenía dónde ir. No podía ir a casa de sus madres, no podía ir a casa de sus amigos, no se podía dar estos manejes, ¿no? Entonces, claro, no nos damos cuenta, pero ellas tampoco podían dejar a sus agresores fuera de una casa, ¿no? Porque por mucho que estén sufriendo violencia, hay unas dependencias ahí que están como detrás, ¿no? Que son difíciles de entender, ¿no? Pero responden a una dependencia emocional o a un no te quiero dañar, ¿no? O no te quiero dejar en la calle. Entonces, creo que eran unas campañas que no estaban hechas ni diseñadas para las necesidades de las mujeres, ¿no? O sea, creo que han sido unas campañas, bueno, que se han ocurrido en un momento también, como era una pandemia nueva para todas, tampoco sabíamos muy bien, ¿no? Pero igual ahí sí que sería interesante que se pudiera hablar con gente que estamos trabajando en esto, ¿no? Se pudiera hablar con mujeres, con movimiento feminista, con cómo podemos hacer colectivizar, ¿no?, todo esto y que no sea una campaña que cae así, pum, como un paracaídas y dice, venga, pues ahora iros a la farmacia, ¿no? O sea, los datos han dicho que esa campaña no ha tenido... Vale. Para no dramatizar tanto, porque tampoco creo que es bueno, hay centros para mujeres que están en esa situación, que pueden ir con sus hijos. Claro. Entonces sí que veía muy bien salir con sus hijos y estaban en un centro súper acondicionado, con un equipo muy profesional, con todas las necesidades cubiertas. Volvemos, ¿no?, a que tiene que salir la mujer de su entorno, sí, para poder tener una vida libre de violencia. Sí. O sea, que yo entiendo. Ha sido una situación muy excepcional. Entonces, bueno, yo si soy esta mujer, salgo y me voy al centro con mis hijos. Puede ser que tú lo puedas hacer, ¿no?,
ez dakit ezagutzen dituzun zentro hauek, igual ezagutzen. Ez naiz egon. Vale. Osea, ni adibidez egon izan 6 hilabetez lanen, bueno, instituzio dira, bai? Osea, hori argi izan behar ditugun gauza bada. Instituzio batzuk nun konpartitzen dituzte logelak, konpartitzen dituzte etxe bat, eta kasuistika asko dago, bai? Nik dakidan gauza bakarra da instituzio honek ere baditula bere arauak, bere orduak, bere sarrera orduak. Bueno, konplexuak dira. Ez da que me voy yo con mis hijos y ya se pasa todo. Que seguramente es una salida, ez? Baina aztertu beharko da emakume honek ze balaga behar du bere askatasuna joateko leku batean nun kontrolatzen dituzten bere ordutegiak, gabetan ateratzearen kontua ahaztu, 8etan afaltzen da, daude ordutegi oso markatuak, ulertzen dut konbibentzi baterako, baina bai instituzio batek markatzen dula, nora zoazen, nora ez, ni gordeko zaitut, jote tutelo, nolabait, emakume hori bihar lanera joan behar du. Bai, osatzen dut, ume horiek zenek zaituko ditu, harrera etxeko langilek con otros 1000 casos que teníamos, ez? Bai, izan laike salida bat, baina, con esto no quiero dramatizar, pero sí que poner un poco la realidad. Y con esta realidad poder generar alternativas, ¿no? Que bueno, igual una cosa sería, y yo en confinamiento si algo he hecho es tragarme todas las charlas que había en Zoom, en Jitsi y en todo lo que había, ¿no? Con el tema de la violencia. Igual sí que tenemos que empezar a pensar poder generar viviendas, ¿no? Alternativas a estos recursos, porque una de la casuística que parece algo muy chorra, pero realmente decían alguna mujer, ¿yo te crees que voy a dejar a mi perro? O sea, yo me quiero ir con mi perro y no hay nada que esté pensado para que yo pueda ir con mi mascota, ¿no? ¿Por qué no vamos a generar, ¿no? Viviendas donde puedan estar libres de violencia con sus hijos, su perro, y una casa más normalizada que no tenga que haber educadoras diciendo, vamos a cenar, venga, falsera, ¿no? O sea, como otra vez infantilizando de alguna manera a una mujer por el hecho de haber vivido violencia, ¿no? Entonces, la salida de las casas no es tan fácil. Entiendo que son un recurso necesario y a veces para salvar la vida, son espacios, refugios, ¿no? Para salvar la vida, pero no todas las mujeres encajan en una normativa tan institucional, ¿no? Creo yo. Baina, bueno, como que podrían ser debates o como pueblo, ¿no? También podremos debatir qué construiríamos, ¿no? En nuestro pueblo, qué casas refugio podríamos construir o cómo haríamos el trabajo con las guisarte-languilles, ¿no? Cómo diseñaríamos, ¿no? Que pudiéramos crear habitaciones, casas donde se puedan acoger a personas que hayan sufrido violencia, ¿no? Porque yo creo que en confinamiento eta konfinamenduan gehien egin dutena emakumeak izan da kontenitu, ¿no? Contener, mujeres que estaban en situaciones de violencia han tenido que contener muchísimo, ¿no? O sea, tensión corporal, jarrera aldetik egon dira super tenso, egon da, como, o sea, nahi min gehiena ematen zidana telefonoan bestaldean, deitzen zidatenean, da nik esan behar nian batzutan, bitu, etxean bi logela badaude, que no en todas las casas había la opción, ¿no? Baina bi logela badaude hartu umeak eta sartu batean eta krisketan sartu. O sea, no le decía, sé sumisa, pero de alguna manera le decía, protégete hasta que activemos lo que tengamos que activar, hasta que veamos cómo vas a salir de esta casa, baina bai, que había que decir como, bueno, contén un poquito, ¿no? Egoera da superlatza da nontzako, herramientak ematen genion como, seguramente, aterako gea hemendik, baina orain momentu oso tensoa bada, bai, eta badakigu indarkeriaren zikloa nolakoa den, ba, bueno, momentu honetan kalmatu pixkat, bai, eta gero sartuko gara lanera, oza, pixkanaka, ez? Orduan, momentu tentso hauek bizi izan dituzte, eta bere lana izan da kontenitzea, ez? Orain, nik uste gaudela ja behin konfinamentua, deseskalada eta guzti horrekin gaude bizitako ondorio guzti horrek atenditzen, ez? Orain, a nivel psikologiko, daude, toda esa tensión y contención egin du kriston marka laga, bai? Una huella psicológica muy potente. Orduan, orain, nik uste dut, hasi behar gala pentsatzen, bai instituzio mailatik, bai herri mailan, ze neurri reparación, ¿no? O sea, ¿cómo vamos a reparar todo lo que han sufrido dentro, ¿no? Etxe hauetan. Orduan, nik uste begirada, bai, egon behar dula beste espazio hauetan de reparar, ¿no? Edo, jungo naiz igual pixka gehiago honi azaltzen bukaera aldean gehiago, ez? Como alternativa que ikusten edo zuek, ¿es? También cosas que os hayan sugerido un poco con lo que yo vaya diciendo, ¿no? También, como, jo, pues se me ha ocurrido que podemos, ¿no? Porque hemen, esan den leheno, interseccionalitatea da aniztasuna, ez da berdina, hemen
hitz egin dut ja aurretaz, adingabeak etxean egon direnean, bai? Ez da berdin aniztasun funtzionala izan, zilan egon, eta emakumeak guri esaten ziguten, agian etzietela pardela aldatzen, agian, klaro, hori indarkeria da, ez? Baina indarkeria oso zutila, hau da, 2 orduro pardela aldatu behar dizut, baina egongo zara 6, ez? Horrek ekartzen dizkizun jagak, irritazioak, zaten dut, egon dira kasuistika pilo bat, agian pentsatu ez ditugunak, ez? Gero ere, adinduen pertsonak bakarrik egon diren batzuk bakardadean nola eraman duten, ez? Eta gero, gu egon gara baitxare esploratzen, nolabait, 65 urtetik gorako emakumeak, adierazle batzuk, ez? Aber nola zeuden, deitzen genien telefonoz, genekan zenbait udalerrekin, ez? Esan txeguten, nahi dugu egitea dei kontu hauek, ez? Ez dakit hemen gizarte langilerik badagoen Zumaikoa, Zumaien egiten duzu lan? Ez, bale. Baina, zenbait herritan gizarte langileek, edo gu, edo ez dakize, egon gara deitzen, ez? Ze modu zaudete, ni azten nintzen galdetzen, eta ze bakarri bizitzea edo bikoteakin da? Bikoteakin. Eta nola da, eta ez dakizer, eta zer modu zuen arteko eztabaidak, konfinamendun, egon dira, badakizu, eta hor egoten ginen, ez? Pixkat esploratzen, azkenean, helduen kasuan indarkeria kronifikatzen da, ez? Dijoazte indarkeria sufritzen 50 urte, ez? Beraintzat normala dan egoera bat, ez dute ikusten indarkeritzat. Gainera gu bizi izan ditugun kanbio legislatibo eta sozial guztik, igual beraiek ez dakite agian badagoela denuntzia bide bat, badagoela lege bat del 2004, badagoela hainbat mekanismo honi aurre itxeko, baina beraientzat, legia pentsa 2004an atera zen, bai? Ez dakit norbaitek hemen gaztegea, ez? Baina bai, pentsatzet ezautza deula historian aldetik ere, Ana Orantesen relatoa, Ana Orantes. Orain ikusiko dugu, zein dan. Norbaitek ezagutzen du? Bai, ez? Bai, hori da. Hau da, 97, hemen jartzen du, el 4 de diciembre del 97. Karo, dakagun legea, 2004ko legea, lehen ikusi ditugun rekuadro horietan naranja hori genero indarkeria, responde a un momento histórico, social, donde, eta hor feminismoak esaten zuen, lo privado es político, etxeetan gertatzen ari dena guazen bultzatzea kanpora, eta esatea ez dela bakarrekan Ana Orantesen kasua, hainbat eta hainbat emakume pairatzen dugun hori dela, Ana Orantes atera zen, telebistan en el Canal Sur esaten lagundu, indarkeritik nahi detatera, bai? Ez dakit nola ez dago modurik, momentu hortan en el 97 ez zegoen legerik oraindik, oraindik ez ziren konputatzen indarkeri kasuak ez eserre, ez? Orduan, de repente, bera atera zen, hito bat izan da, estatu mailan, eta hemen nire parte hau de memoria y reparación ere ez, osea, bera atera zen lehen persona estatu mailan esan ez laguntza eske, eta hortik 11 egunera bere gizonak erre egin zuen, bizirik zegoela erre zuen, eta nolabait Espainia osoa izan zen momentu baten testigu, ez? Claro, 11 eguneko diferentziarekin eragin zuzena izan zuen bere relatoak, el relato de Ana Orantes, eko izan zuen, da errepende testiguak zeskan, ez? Osea, Espainia osoa zen testigu gertatutakoa, bai? Gainera simbologia guzti honekin, ez? Erre, bizirik zaudela erre, ez? Zorginekin, eta, osea, zer gertatu zen hor testigu izan ziren guztiak, eta orduan hasi zen, osea, mugimendu asko, historikoki hor presio asko egiten, esan ez, lege bat behar dugu, ez? Eta lege hori da 2004koa. Oso murritza gelditzen zaigula gaur egun, eta gaur egun nik uste dut da bakaula, ja ez, pakto de estado hori begira, beste begirada bat, eta bagaudela ikusten ja ez dalak bakarrekan genero indarkeria, baizik eta indarkeri matxistak, ez? Aterki honetan sartzen galako persona asko eta asko, baina niretzako importantea da baita ikustea, ez? Berak demostratu zuna edo, que lo privado es politiko, eta nik uste konfinamendu gara jontan ere, etxetan gertatu den hori niretzako politikoa da, ez? Berriro lema hori hartuko dugu, feminismoen lema mitiko hori, eta esango dugu, bai, gure etxetan gertatu den hori ere politikoa da, ez? Orduan, importantea iritzen zait baita, memoriari dagokionez, horrelako relatoak izatea, ez? Eta nola kronifikatutako biolentziak askotan ez diren gai ikusteko indarkeri pairatzen dutela, ez? Orduan, etxeetan konfinaturik erasotzailearekin, ez? Guri deitzen ziguten, nigo garatzen naiz emakume bat, esaten zigula, ezin dezute taberna bat ireki? Eta baina gu bakarrikan gaude, osea, atenditzeko nola zauden da, esaten zuen, eske ni ondo egoteko berdetena da,
nire gizona etxetik ateratzea. 10 minutu, ordu erdi bat, baina taberna bat ireki, mesedez, ez? Eta nik zaten, bueno, guk ez dakau potestate hori, oza, guk ezin dugu hori, ez? Baina behak zaten, asmatu zerbait, edo esan deitu eta bildurtu edo saiozu zerbait, baina ni behar dut etxetik ateratzea, ez? Eta, bueno, horregon geha, kasuistika pilokin, ez? Beste emakume batek deitzen zegoen, da esaten zegoen, municipalei deitu mesedez, ez da esan, 8:00 ateango naizela. Ez que berdin zait, osea, ateango naiz eta behar dut etxetik atea. Ez dio denuntziatu nahi, baina badago momentu oso tentzua gabea iristen denean, ni etxetik ez naiz ateatzen, estoi en riesgo, ez? Orduan, inberresate genuen koordinazio municipalekin, esan, bitu ateako da emakume bat, 8:00 badakit que hain estado de alarma, pero más importante que eso es la vida de esta mujer, no? Orduan, egon dira hor kontenpioan lan itxean, ez? Eta nik uste, garrantzitsua baita ere olako gauzak ikustea, ez? Lehen esan diate, ez que Zumaian diferente bizi izan da, ez? Seguru bai, baina seguru egon diala etxeetan baita ere olako kasuak, ez? Agian ez direnak atera, ez? Orduan, bueno, garrantzitsua eritzezat, nik ekartzen izkizuet igual bizitako, ez? Zenbait adibide, eta horrek igual laguntzen dizute pentsatzen, jo, igual ez dugu begiratu nahiko, ez? O igual ez dugu jakin begiratzen segertatzen ari den, ez? Nei pixkat ekarritut ikuspegiren datua pixkat atentzioa deitu dit, ez? 9.800, 10.000 horko, depende nun behitzezu estaten ikuspegin, diferente esaten dizute, ez? Ekarritut datuak, azkenean, ni hasi nintzanean feminismoan Zumaian lehen esan dut, bai, hasi nintzan Silviarekin, Silvia usten dut danok ezagutzen dugula, ez? Malen Etxea eta emakume migratuekin egindako lan guztiagatik. Eta begiratzen pixkat gure datuak, herri mailan, Zumaian, ez, migrazioari dagokionez, hemen, media da 10 inguru, ez? Hemen Zumaian dago 7,4, hau da, 700 pertsona, 700 da 46 pertsona, ez direna jaio Zumaian eta kanpotik etorritakoak, ez? Zuen argazki, herri hontako argazkia, nondik esango zenute datorrela jende gehien edo etorri direla migrazio prozesuetan? Hego Amerikarrak, bai esan? Afrikatik. Vale, eso voy a poner de dónde el origen, ¿no? De las migraciones. Entonces, esas 700 y pico personas, dazkagu, Europatik, 180 bat, bai? Ez da berdina, esatea, que hay 12 personas de Reino Unido, ¿no? Que 12 personas de Argelia. O sea, tenemos la vista puesta a estos 12 de Argelia, seguramente, como migrantes, pero no tenemos la vista puesta que también hay gente blanca, ¿no? Que también ha migrado, ¿no? Entonces, o sea, como que interesgarria iruditzen zait datu hauen pixkat jabe izatea, nolabait ere ikusteko Zumaiak dazkan migrazio kopuruak zerta erantzuten du, ¿no? A qué responde muchas veces. Porque zuk esan dako bezala nik uste dut datu oso potentea dela Hego Amerikako kasuak, bai? Amerikatik dazkagu 357. Asko, zango nuke besteekin konparatuta, ez? Afrikatik 192, ¿no? De Europa 181. ¿Qué pasa con América? ¿Por qué tanta gente? ¿Por qué tenemos Colombia eta Venezuela en la punta, por ejemplo? De gente que migratu behar izan dula. Zer dakagu Zumaian, edo zer daka Gipuzkoak orokorren, nik usten dut Bizkaia eta ni Bizkaiko realitatean egon naiz, eta ikusten nun hemen nolabait COVID-a zegoela superfrenatua, zegoela oso baxu Bilbon genezkan datuak, eta hemen, osea, nei etxean esaten zidaten, eske Bilbo dago supergaizki, Bizkaia dago supergaizki, momentu baten, claro, zertzekan Gipuzkoak nolabait ere, eta nik uste hau Silviari entzun diotela txarletan, COVID-an inguruan, ez? Nolabait frenoa izan dezute, ez? Emakume askok zeudelako zaharrak zaintzen etxeetan, ez? Eta horrek izugarrizko freno eman du, ez? Hemen dago nolabaiteko nivel adquisitibo bat, ez? Badakagula kontratatzeko persona bat gure etxeetan, ez? Eta horrek frenatu du nolabaiteko kasuen igoera hori hasieretan, baina azten bagara pixkat interseksionalitatea hau ikusten, eta ikusten COVID-ak izugarrizko eragina izan dula bizitza hauetan, bai? Kolombiatik 54, Venezuelatik 44, persona hauek agian, eta azten badaga sexuagatik ikusten, ikusiko dugu gehienak emakumezkoak direla, bai? Hemen Zumaian, emakumezko gehiago daude, gizonezkoa baino migratzen. Horrek erantzuten du gehien segurazki daudela zaintzalanak egiten, ez? Orduan,
ze gertatu da COVID-ekin persona hauekin, bai, norbait hasi gara pentsatzen zumaian, ze euskarri izan dituzten, edo nun heldu, ez, persona hauek, ez zutelako, lehen esan bezala, soldatapean ez zutelako, bai, nik uste dut, danok, edo ez danok, baina lei de estrangeria ezagutzen dugula, edo entzun izan dugula, ez, ze aldarrikapen itzen ditugu hortik feminismotik, ez, azkenean, Hego Amerikatik dator persona bat, bai, zenbat denbora egon behar du lanik egin gabe gure estatuan. Legalki. 3 urte, hori da. La ley extranjería, ¿no? Les obliga a estar 3 urte cobrando en B, ¿no? Por lo tanto, aceptando contratos, o sea, aceptando trabajos muy precarios, ¿no? Seguramente, donde, que creo que aquí guk egin behar dugu kriston lana eta kriston kritika ere bai, ez? Osea, esaten dut, ezin ditugu kontratatu ere ez, legeak ez digutelako uzten, ez? Baina agian bai, feminismotik, herri mailan edo dana alakoa egin dezakegu izugarrizko indarra, lei estrangeria hau zalantzan jartzen, ez? Azkenean, kontratazio hauek edo emakume hauek gure etxetan izatea izugarrizko indarkeria da beraien bizitzetan, ez? Horan nik uste dut ez dala kasualitatea Zumaian, ez? Kasuak egotea hain baju, hainbeste poblazio migrante izatea emakumezkoak, bueno, hor badago karakteristika batzuk zenbait beste herri batzutan ez direnak egon, ez? Horan, gu adibidez Bilbon kasu hau ikusita eta ikusita zenbait eta zenbat emakume iristen zirela gure gana, horrela sortu genuen, eta hemen egin ziguten irratitik, ez? Egin ziguten elkarrizketa bat, hemengo irrati libretik, eta nolabait erresistentzia kutxa azaldu genuen, ez? Sortu genuen erresistentzia kutxa bat guzti honi aurre itxeko. Beharrezkoa zalako momentu horretan, ez? Inorrez zan pentsatzen hasi, nola ordainduko dute hurrengo guna, ez? Egin genuena momentu batean izan zen bastante partxeo, ez? Partxeo bat izan zen de, bueno, pagatu zazu alokairu hau hurrengo hilabetea eta ikusiko dugu zer egin, ez? Pasatu zen apirila, eman genituen bono alkilerreko bono batzuk, eman genituen elikagaiak, eman genuen danetik, iritsi ginen maiatza eta zen como, eta egoera junda okertzen eta okertzen, ez hobetzen, ez? Osa, egoera juntzan okertzen. Ez genekalako nolabait, nola solventatu diru guzti hauek, osoran asko gelditu dira, ez? Hori kalegoeran, albergetan, osea, izan da oso komplexua, ez? Eta ni gogoan dakat, emakume bat deitu zigula eta zantipitu, gozeik ez dakat hilabenda dauntan, eman diazute bono bat, suena un poco paternalista, baina honen atzen egon da izugarrizko lana behaiekin baita. Osea, esaten dut, ematen du me habéis dado, eta ez da hortik bizi hori, ez? Baina, esaten zunbitu jatekoa dakat alokairua hilabete honetan, baina ez dakat konpresarik, ez? Ez dakat diruak konpresak erosteko, eta inor ez du pentsatu agian behar ditu dela, ez? Eta ni momentu baten izan zen, como, noski, osea, nola ez dugu pentsatu hortan, ez? Eta izan zen, como, bueno, guazen sortzea, baita ere, kit de higiene, kit de limpieza, o sea, casi que nos fuimos a la época de cuando sartu supermerkadoetan konpresak hartu eta guazen kanpora, no? Como para esateko luxu bat zirela eta ezin genitulak ordaindu, ez? Eta horrek ere enpobrezitzen gaituztela emakumei. Horrelako gauzan ikusten dut, ez? Ez genezkala integratuak, ez? Ba, agian emakumeak behar dituztela konpresak, ba bai, dano dakigu, ez? Zenbait emakumeek hileroko badute, beharko dutela, baina, ez? Banko de alimentos eta sortutako guzti hori, ez? Zegoen pentsatua, necesidades básicas. Vale, guazen ikustea zer dan necesidade basika bat niretzat, nire herrientzat, bai? Nire herrian dauden emakumeak igual ez dazkan ere necesidade basika berdinak, ez? Porque una de las necesidades básicas niretzako konfinamenduan izan da internet. Eta ematen du superpijo eta ematen du como wow, no? Ba, internet izan da emakume askoi bizitza salbatu diotena, ezin zutenean deitu esateko erasotzarekin zeudela, WhatsApp bitartez hasi gea atenditzen, bai? Konturatua, igual WhatsApp erabilita, altzutela gurekin kontaktatu idatziz. Orduan, esan genuen, WhatsApp zerbitzua jarriko dugu martxan, eta horrela, eta WhatsAppeatzen genuen, eta esaten genuen, jarri zazu nire izenean Amaia. Orduan, erasotzaileak irakurtzen badizu zenekin, zaude Amaiarekin, bai? Eta nolabait seguridade puntu bat ematen zioten, ez? Alde batetik hori, osea, egon direlako WhatsApp bitarteko zerbitzua egokitu dugu, baina bestetik baita, lehen esan dizuet nire auzo, nire blokean, goikoak 10 pertsonek etzekaten internet, ez? Bere daturik etzekaten. Orduan, esan genuen, como, wow, ba, hau ez da gure blokeko gauza bakarra, izango da bloke askotako gauza, hemen, San Franen, ez? Guazen aktibatzea eta guazen irikitzea wifiak,
Badaudelako jende asko bere etxean, ezin duelako bere familiari de origen esan ondo dagoela, ez dagoela ezer gertatzen, edo behar duelako internet bilatzeko informazioa, odana delakoa, Orduan, kolektibizatu du genitun wifiak baita ere, bloke askotan, ireki genitun wifiaren klabeak, eta 8 atatzen ginean balkoietan, edo ez dakize, pasatzen ginean elkarre sare batekin, edo sare batekin botatzen genion albokoari, wifi hartu nahi baduzu, nolabait hasi ginean pentsatzen, nik zerbait privilegioak ditu dela, txuri eta nomina batekin eta inungo traba legalik ez azkaten hontan, agian, pentsatu behar nuela zenbait personak ez zekatela ni hainako privilegio, Orduan, nik uste dut hori ere garrantzitsua izango zala pentsatzea, edo orain pentsatzea bengan ere blokean, zein bizi da, nola egin dezaket arreta guztia, nola pentsa dezaket ze behar dauden horren atzen, Hori izan zen, nik uste dut momentuan suertatzen zian gauzak eta junginan bat eta bestea, pixkat sortzen alternatiba guzti hauek, Orduan, nik uste dut horre ongeala, alarma sanitario honek, alarma egoera honek, vulnerabilizatu gaituztela pilo bat, ekarri ditut hemen baita hori bilgunek orain atera duena burbuila nuklearrik pixkat jolasten du baita ere toxicitate horrekin, familia nuklearrak ekarri dizkigun honekin, erasotzaileak etxean ditugun honetan, eta pixkat nolabaiteko reflexio egiteko aukera, Eta nik usten dut alternatibei behira, porque ja eta 25 dia, orain pixkat ja 20 gutxi aldea jongo naiz hau izten, daia pixkat zuei hitza ematen, zalantzak eta guztiak. Ekarri dut baita ere, Zumaian indarkeri matxistaren inguruan egindako ibilbidea da superluzea, dago kriston lan pila inda, Eta hemen indarkeri matxistaren kontrako murala 85garrena egontzian gehiago, indarkeri matxistari kinu batitan, baina iruditu zait, kalea guztiona da format horretan ere, estazioa nola margotu zen, eta egon ziren pilo bat gauza, badala herri bat, artea, eta hemen gaude justu gaur baita, artea erabili izan dula baita ere guztiontarako, indarkeriari aurreitzeko, reparazio moduan, sortzen ditu baita espazio asko, ez da kasualitatea pinturako tailerrak, zeramikako tailerrak, eta herri hontan eskaintzen dago asko gehienak emakumezkoak dira, bertan parte hartzen dutenak, nolabaiteko espazioak dituzte seguruak, arnaz hartzeko, beraien etxetatik atera eta egoteko, irutzen zait, badala leku bat hontan nolabaiteko implikazio izan dula herriak, Orduan, egon daiteke honen inguruan gehiago hitz egiten, baina ez dut nahi hitzagola asko gehiago hartu, bai indarkeri matxista Zumaian lehen esan dut, ze garrantzitsua jakitea gure herrian segertatzen den, baita COVID-akin, baina baita indarkeriarekin ere, lehen urtean 6 kasu egon ziren, lehen urtean 5 kasu egon ziren, hartatu zirenak zerbitzu sozialetatik, aurten 6 kasu, Eta egon nintzen Karmelerekin hitz egiten, zaten egon jota, kasu hauek noiz agertu dira, Porque, klaro, egon gara konfinatuak, eta noiz agertu dira, zantzen, gehienak maiatzetik aurrera, eta nik zaten, nire hipotesiak zaten didate agian konfinamenduak bultzatuak izango zirela, ezin da ziurtatu hipotesi hau, oraindik gutxi pasadalako, eta datuak ez daudelako A iguala B, baina bai maiatzetik aurrera eman badira, agian gure herrian konfinamendu garaian egon dira indarkeri kasuak, eta igual ez dugula ezagutu daturik, edo ez ditugu honen inguruan berrik izan, baina uste garrantzitsua dela baita honi pixkat begira emateko. Nik ekarri ditut Zumaian martxan jarritako ekintza sozialak, berehala hasi izan martxan, martxoa hasiera-hasieran, 14ean, 15ean hasi izan erosketak egitearen kontua, egon naiz ikusten ikasle babesarea ere bazegoela, derrepente, ikasleak, hemen egon da baita ere bretxa digital potente bat, ez bakarrekan internet ez dugulako, baizik eta famili guztiek ez zutelako portatil bat, umeak bere etxean lan edo klaseak jaso ahal izateko. Honen harira, eskolak zelan egin behar izan duen, ni goratzen ozen nire lanean, zaten zuen batek 2 meseskan, bere etxean ordenagailu bakarra, berak behartzun lanerako, eta behartzitun bere 2 umeak ere eskola onlineak emateko. Zaten zuen, nik ez dakat dirurik orain, erosteko 2 ordenagailu gehiago. Baina ere nahi sartzen en el colectivo que el colegio quiere dar portátiles, porque
nago nominapean, badakat nire portatila, baina nola egin banaketa hori, porque bi ume klasea jasotzen modu berean, amak behartzun lanerako baita ere, telelana egiten, telelanaren trampa ere, nik uste dut hor egon dela, ez? Ikusiko dugu orain ze ondorio itxun emakumeentzako etorriko diren konfinamendu berri hauek, zein bueltatuko da etxera berriro eszedentziak, aurrak zaintzera, nik uste dut hor involuzio bat ikusiko deula, bai? COVID-an ondorioz, ekarriko dugun ondoriotako bat pentsatzen dut izango dela, emakumeak nolabait berriro etxeko joera hori hartzeko beharra bultzatuko digutela, ez azkenean, zein bultatuko da etxera? Soldata gutxi dakana. Hori da logika pura. Logika pura hori, obvia que hai una brecha salarial, badagoela zenek eskatzen dute normalean zaintzarako eszedentziak, ez? Hori argi badakigu, ez? Orduan, honek ekarriko ditun kontsekuentzi ekonomikoak, baina baita sozialak ere, ez? Emakumeak lortutako zenbait eta zenbait eskubide, nik uste dut jungo gehala ikusten deterioro bat eta nola galtzen jungo gehan zenbait gauza, ez? Orduan, horri nolabait aurre inbertzako, o freno inbertzako, eta zan, bueno, kostiente geha egoera honetaz, eta ez dugu lortutako guztia galduko, ez? Osa, guazen alternatibak sortzea eta guazen ikustea zeintzu dian hemendik aurrera jungo geana ikusten zen lortu gehiago, ez? Osa, niko batzen naiz, nire kuadrian badaude bi investigadore pareja, ez? Eta ume txiki bat etxen, bi urtetxo antxingo dituna, ez? Karo, esatezuten, bilerak telelana duten gabe. Gizonezkoak zekanean bilera, atea itxita, umea lo edo umea ez zuen hitz egin behar, ez? En cambio, beak zekanean bilera, umea ama, eske titila nahi du, eske, ja, baina lanean, osea, etxean nago, baina lanean nago, ez? Horan, ikusi izan da nola emakumek askoz produzio gutxi egin dute lanean, telelanean, bai, gizonezko baino parekatuak, produzitu gehiago zaintzalanak produzitu dituzte, obviamente, ez? Orduan, hori eragin izugarria daka gero impacto ekonomikoan, impacto sozialean, ez? Nola, bai, telelana bai, baina zaintza ere egin behar da, ez? Eta feminismo badoa urteak esaten zaintza erdigunera, baina benetan ez genekin la magnitud zer zan zaintza lanak egitea, ez? Osa, hor bat izatea etxean, txiki-txikia eta zu lanean egon behar, bai, conciliación, hombre, conciliación, umea dakazu 24 ordu etxean, orduan nola egingo dut lan. Eta nire lanean estrategia batzu zean, bueno, aurra lokartu gabeko amaiketatik, nik esaten, hori ez da kontziliatzea, hori da esplotazio propio bat egitea, agian hobeto da eszedentzia bat eskatzea hortarako, baina, klaro, eszedentziak ez daka dirurik, eta horrek daka kriston trampa horren atzean, orduan, bueno, bretxa digitalak ere izan du hor nik usten dut filoi bat, eta ez dakitzen bat ordenadore banatu diren sumaian, hori datu importantea izango zen jakitea, zenbat familik behar izan duten bretxa hau egitea. Nago getaian emakume helduekin bi astetik behin gelditzera eta saioak egiten ditu, eta esaten nire, claro, ni supermoderna, eta esaten nien, egingo dugu Zoom bitartez, zanion gizarte langileari, ez? Zoom bitartez egingo dut, nik prestatuko ditu saioak online egiteko, claro, 80 urte, 70, 82ko emakume bat, nire buru moderna honetan esaten nuen, danak Zoomen konektatuko dira, eta listo, eta ni etxetik, eta bera, Sheila, zentratu pixkat, ez? Danak ez dakate zure baldintza berdinak, eta, claro, goan ja presentzialki gaude, eta gaur hortin ator justu, claro, jutezea aurrea, eta ikustezu, ez mugikorrik, como mucho telefono, etxeko telefonua, ez? Orduan, eta ni neon planteatzen superproiektu bat, etxeen lan egiteko, tablet bitartez, eta ingo genuela mugitu gorputza, neon bate ubikatua emakume hauen beharretara, ez? Orduan, hori ere nik uste dut garrantzitsua ikustea, ez? Nola egokitu dakagun realitate hauetara, ez? Eta nik esaten nien, bueno, tabletara ematen dio emakume hau etxetara, eta emakumeak ez zuten nahi. Emakumeak esan dute, presentziala egin arte, nien noa taierreta, eta listo, eta punto, eta planto indute, eta netzako esan da, como ikaskuntza da, claro, ez dizut banik zuri esango nola parte hartu zu taierrean, baina bai, inertzio edazkaula askoran, ez? Bale, sortuko du kanpaina hau, eta horrela izango da, emakume danak ez dira berdinak, eta ez diakate baldintza berdinak, ez? Orduan, horietan ere pentsatzeko baita pixkat.
Eta gero baitxa ekarritut beste bi ikusitxuten abaleiken, eta bueno, egon naizen da nahiko gertu, naiz Zumaiko realitatetaz, nahi eta bizi ez. Zumaiko maker sareak egindako 100 pantaila hauek ere egon direla martxan, eta nahi garrantzitsua irutu zait baita Zumaiako jostunen sarea, osatu nahi izan zala maskariak egiterako orduan, ez, berdeak dituzue. Gustatuko litzateke jakitea, zuen etxetan, zenek erosten ditun maskarillak, bai? Zein arduratzen da maskarillak garbiketez, zeintzuk joaten dira farmazira, bai? Pixkat, como esploratzea, oten dagoen generoa zaintzarekin eta maskarillekin lotuta, eta jostunen taldean, norbait egon zen hemen jostan? Maria. Eta, zenbat emakume eta zenbat gizon? Taldean, batorreko taldeak ginen gurakian komunikatzeko, ez daki bi gizon zian edo... Bat. Super argazki potentea da hori, en plan, venga, egingo ditugu maskarillak, kargatuko galan doble egiten, eta gu maskarillak egingo ditugu poblazio danako, eta gu, zaintza lanak egiten, berriro ere, modu gratuito baten, berriro ere sistema sostenitzen, berriro ere, honekin ez esaten ez dugula egin behar, guztiz kontrako esaten dut, guazen reflexionatzea zergatik ez den gizonak josten, ez? Zuk bat zeuden, lehenengo aldia izango zen makina bat hartzen zenuna, edo aldez aurretik zerbait bazen egin. Zatet, zu edo mutil bat aluso, bere maskulinitatean agian josteko makina bat ikutu dizuna, antzeko. Ez digute guri erakutsi ez eskolan, bueno, ni Maria eta Josen ikasi dat, gurien monjak bai adoktrinatu ziguten nolabait josten. Ni dakit punto ekruzitzen, eta ni dakit zenbait gauza egiten, herri eskolakoak egiten ez egitenak, ez? Nola, ninitzalako emakume bat, eta ikasi behar nun punto ekruzitan, eta enaiz dela epoka de no seke, ez katogeta mail urte, baina Zumaiko realitatea izan da oso desberdina eskolatan gauden. Ni josten jakingo nuke punto ekruziten, baina makina bat ez dut inoiz erabili, ez? Hala ere, seguro Zumaien bizizkeo antxe egon izan. Bueno, nire ardura izango balitz bezala baita ere, zaintzalan hori egitea, ez? Orduan, kriston potenteak irutzen zaizkit, eta alkanbi horretik jarritxu pixkan kontran, maker hauek egiten en super impresoras 3D, con no sé cuánto, ez dakit dakagun datuak, zeintzuk egon dira, zeintzuk dira Zumaia maker, edo beste hauek? Ez? Osea, ikusten pixkat aldea, ez? Batek egin zuten 120 kareta, ez? Eta besteak, zenbat maskarilla, ez dakit. Ikusten da, ez? Magnitudea eta guzti honek zenek sostengatzen duen oraindik, ez? Usten dut garrantzitsua dela ikustea eta balorean jartzeat ere bai egindako lan guzti hori Zumaian, ez? Iruditzen zait oso potente izan dela, niretzat eredu izan da momentu askotan Zumaian egiten den zela, eta nik ideia hauek, ematen du askotan hiriburutik gatozela herrikuei zerbait esatea, eta nire kasuan adibidez, izan da kontrakoa, nik hartu dut Zumaiko eredu, eta saiatu izan geha moldatzen, hango realitatera oso desberdina izan dela, baina bai ideiak hemendik hartzen genitula, ez? Eta esaten, nik ikusi Zumaian daudela, hoitzen. Saiatuko geha, gu ere hon ginen maker hauek egiten, maskarillak donazioen bitartez lortzen, tatuajeko dendekoekin hitz egiten, beste formatu batzu ez ginen ikusten igual josten, ez? Esan egalako, hemen igual intergenerazionala badago harremanak, ez? Igual Bilbon hori, austura hori badago, azkenen ez genekan ingurun jende asko josten zuna, bueno, zegoen emakume batzuk, baina igual ez genekan konexio gehiagi, hemen azkenen ama, alaba, ez dakiz zeizeko dana gaude oso nukleo familiarretan muitzegea herrian, ez? Igual hiriburutan hori difuminatzen da gehi, orduan, bueno, esaten niretzako eredu izan da hemen nengo alternatibak, ez? Horregatik, Carmenek esaten bai, estrategiak eta alternatibak, nik uste egon diala, ez, herri honetan. Ja pixkat bukatzalea eta eserrez lahatzeko pixkat tinteron, bai emakumeen etxea eraikitze honetan, edo prozesu honetan, baita rekonozimendua, ez? Hemen alternatibetan, bai, indarkeri kasuetan memoria eta reparazioa, bai, minutu bateko isilguneak baino gehiago behar ditugu, ez? No solo con los minutos de silencio, con la pancarta, behar ditugu reconocimiento y trabajo con las víctimas, bai, egia zabaltzea, reparazioa, eta bai ni jarri dut hemen momentu batean,
emakumeentzako eta neskentzako komunitate seguruak sortzeko herri mailan, bai? Redes de apoyo sortu behar ditugu, eta hemen zabiltzate buru belarri, emakumeen etxe horren sorrerarekin bueltaka, eskuelas de empoderamiento, emakume elkarte, orain emakume gazteak hasi dira berriro biltzen, badirudi hor zerbait badagoela berriro borbor, eduki ditugu pikoak, nik uste dut emakume gazteak herri honetan, biltzen gea igandetan oain, oain derrepente bakarrekan gauza puntualetan, baina hor nik uste dut horrei eman bertzaiola nolabaiteko indarra ere, ikusi indarkeri matxista egiturazkoa dela, hori nik uste dut sentsibilizazio hori iritsi gehala, baina hori beti mahai gainen jarri eta aurtengo prentza aurrekoan zuen lema da guztion ardura dela, eta hor nolabait bai subraiatzen da etengabe estrukturala dela indarkeria, eta honi nik uste dut eman bertzaiola magnitude harri mailan estrukturala dela, danok kostienti izan bergara ez dela bakarrikan zure etxean gertatzen, guztioi gertatzen da, egun zerbait dela indarkeria. Orduan, nik uste dut, eta lehen esan dadan bezala, txertu hauek edo prebentzioan buru belarri hasi bergea, eskoletan, gaztelekuetan, hortik hasi, nolabait, atajatzen, gero da atorrena, bestela gero iristegea konfinamendu batea eta errepente, klaro, atzo egontzan uste tailer bat maskulinitatearen inguruan, atzo edo aste hauetan, egitu, eta nik uste hor ere, badala momentua, maskulinitatearen inguruan eta maskulinitatea eta zaintza, ote dakan harremanik, nun dagoen zaintza eta maskulinitatea, ez dakit parte hartu zuten jendeak, badakazute daturik, Karmele, maskulinitate tailerreko... Feminismotik ere badala logro bat hori, osea, maskulinitatea mahai gainean jarri, herriak ikustea beharra baduela honi hartzeko, eredu berriak bilatu, nik maskarilla esaten detenen, no es casual, gehiengoak emakumeak erostea maskarilla, gizonezke atzaile maskarilla etxe eta hau jarri, baina azkenean horren atzean, gertatu da asko maskulinitatearekin ere, eta hemen bazaudete zenbait gizon, agian konpra egiteako garai hori etzala berez zuentzako itxura bat, baina konfinamenduan ateratzeko albidez bakarra zanez, igual hemengoak ez, baina guri izan zen, gainera kendu didate hasta konpra itxeko aukera. Que era el único espacio que me daba vida, porque me sacaba, eta de repente ez lasai nik egingo dut. Nik egingo dut, baina zeba. Osea, orain zeba de repente, eta bai, pixua, eta zu ez kontagiatzeko, eta berriro jarrera oso paternalista batetik, emakumeak berriro etxean. Da zain, baina, edo zenbaitetan, seme alabak ere egin dugu hau, Osea, gure personalduagoak, zain, ez zu etxean, da zain, igual ez. Osea, igual, neurriak guztiak hartuta, zeba ez, jun erosketak itxea, aize pixkat hartu, Eta, ikusi izan da gizonezkoak hartu duten zenbait espazio konfinamenduan izan dela hori, de repente, konpra. De repente, zenbait gauza etzituen nahi egiten, oain ni jungo naiz, Berriro ere espazio hori guri kentzen. Orduan, nik uste dut, irakurri nunen maskulinitate zehola tailerra sumein, esan nun, guau, Osea, enun espero aurten talde txorik egongo zenik edo, eta uste dut hor fokoa jartzea badala, osea, feminismoak pluralean hitz egiten dugun horretan, nik uste dut ere begirada bat jarri bertzaiola hor, azkenean zaintza lanen inguruan izugarrizko lana egin berdalako bertan. Eta, nik uste dut Zumaia badagoela hor lanean, orain zuen ahotz entzuta gustatuko litzaidak ez gehiago egin dezakegu, baina, karri ditut hemen pilo gauza ikusten joan naizela Instagramen, atzo egon nintzen. Argazki hau oso potentea iritzen zat, erdikoa, pixkat intergenerazionetate hau leheno aipatu duana, hor gazteak hemen pentsioen inguruan borroka eta, ze gertatzen da pentsioak emakumeak, ze gertatzen zaigu emakumeak sartzen garen enean, enpobrezimendu bat gertatzen da, azkenean leheno aipatu dudan sexu-genero sistema honek eraman gaituelako, askotan mundu laboraletik kanpo egotea, zenbait urtetan, gero sartzen, gero ateratzen umeak zaintzeko berriro, eta horrek eragiten du guztiz de frente gero gure pentsioetan eta gure sartzaroa nola izango den. Gu gaztetan, nahi beti izaten zen, zu kotizatu, osea, nire amaren helburua egarra zen, ni 18 urtetatik kotizatu behar nuela, bere obsesio bakarratan izaten, baina berdin du, Claro, berdin du ez,
orain ikusten dut, kotizazioak dakan garrantzia bere bizitzan, ez? Bestela dago dependiendo del marido, ez? Berak esaten du, bueno, pero si vamos, sí, o sea, la mente que tienes vais a morir juntos, baina berez agian ez? Orduan horrek zemezu niretzako zen, como, ze esaten dezu, ez? Kotizazion ez doa nerekin, baina badaka izugarrizko garrantzia emakumeen bizitzetan. Orduan, importantea iritzen zat, generazio desberdinak itzatea, nolabaiteko espazioak hitz egiteko, agian guk ez dazkigun gauza horiek emakume batzuk ja pasatu dituztelako, gure artean entzun, esperientzi desberdinak, hori oso positibotzat edo ikusten dut. Hemen gehiago lehen esan dudana, kalea guztiona da barruan nola gure kaleak margotu ditugu, egon gara nik usten dut hor oso potente. Hemen nerearen argazkia ere jarri dut, literatura eta emakumeak eta klub de lekturak eta horrelako, zenbait gauza pentsatu dezakegu emakume etxe hauetan bere kabida izatea, nun egon, Virginia Woolf esaten du bezala una habitación propia, no todas tienen una habitación, entonces igual podemos hacer dentro de emakumeen etxea una habitación propia segura para poder leer, escribir, sacar, askotan indarkeri egoera asko laguntzen du asko ateratzen, pixkat hor barruan dugun hori, eta idazkera, literaturak asko laguntzen du baita honetan. Gero lehen esan bezala artea, hemen ekarritut mural gehiago, kalea guztiena da indarkeri matxistari dagoenez, hemen nire lagun Irenerekin nuetin diot, nolabait esposak eta ere osforrak eskaintzen duen espazio baita emakumeentzako, iruditzen zait klabe. Eta, bueno, nik usten dut hause, Zumaia feminista zarean orain badabil hor atera kontuak zea horretan, kanpaina horretan, eta ikusitxut gaurriek artelapea auta kalen, dago desente movimenduan orain, iruditzen zait oso potentia esaten dian mezu danak, honaiz gaur pixkat ikusten. Eta lehen esan bezala baita mugimendu LGTBIak eta konfinamendu egoerak eta, amalgamak jakin badak gure herrin daudela, kolektiboa da LGTBIan inguruan lan itxeko, orain igual pixkat paratuak, baina hor dagoela, orduan iruditzen zait klabere jakitea zer dakagon gure herrin, eta nola frente guztion artean bizitako indarkeri guztioni. Orduan nik uste denbora errespetatzea aldea, ni onaino dakat gaurkoz nire proposamena, eskerrak eman hemen egoteatik, zuen jarreragatik, baina gustatuko litzaik zerbait gehiago konpartitzeko aukera izatea, edo pixkat zuek zuen alternatiba hauetaz pentsatu dezuten, zer egin hurrengo konfinamendu egoeretan, nun jarri begira da, ez dakit ez den nahi negatiba jarri, baina agian izango ditugu, konfinamendu batzuk etorkizunean, nola egin, indarkeriari freno, indarkeri matxista honi, edo hemen lagatzen dut zuen eskutan, o zuen burutan, nahi bat zute ideia horiek dantzan, o nahi bat zute konpartitu, espazioa hortarako. Nik baditu nahiz pentsatzen datuekin komentatu dezunean, konfinamendu ondoren eta Zumaia eragilean horregatik, gehiago kasu gehiago diana indarkeriana. Izan daitekela hipotesi bat, bai. Kontestualizatu behar dugula, eta ikasketa feministan ere ez dezalizamatetan. Orduan gero, pixkat ikusten ez, sakonian gaia. Eta kontestualizazio hori ikatzen dut, ez da bakarrik indarkeria matxista azken urteetan antituz joan gara. Indarkeria orokorrean. Bai. Gizartea violentua bat da, azkeneko hamarkadan, edo ez dakit urteetan, baina bihotz eta alkoa da, violentua. Ordu, ikusten du, ikusten da, kasu hauek ere, ez da kasualitatea, gehiago egatea, horako egoera baten. Konfinamentua, violentzia gehiago da, gizartea, erokorrean, handia badala, eta, konfinamentu batekin, koronavirus batekin, konfetadara zenean, gauza guztian, estreso horrek, lan egitean estresakin. Indarkeria handitzea, zer dakar, indarkeria matxista den handitzea. Gure antolakuntza patriarkala da, bai? Orduan,
pandemia bati aurre itxeko orduan ere, patriarkatua hor dago gestionatzen gure bizitzak, ez? Orduan, ezin dugu horretaz iesi, zuk esan bezala, azken urtetan ikusten dira indarkeri bolada piko asko, ez? Baina, claro, egoerak ere oso latzak bizitzen ari garelako, ez? Orduan, azkenean, bizi dugun errealitatea da hain konplexua eta hain bortitza, ez? Horri frente egiteko azkenean indarkeria dago oso presente gure egunerokoan, ez? Eta ez dugu bakarrik hitz egiten, nik uste indarkeriaren dimentsio askotaz, ez? Egun ni gaztekin eta neska gaztekin gehien bat lan egiten dutelako baita ere, ziberindarkeriaren hartu duen pisua azkenengo nire 2 urtetan de profesionalmente hablando, ez dut ikusi orain arte, ez? Gu gaztea ginean noski indarkeria pairatzen genuela, hori ez dut inoiz ukatuko, ez? Baina gaur egun eta konfinamendu garaian, gertatu izan da baita ere, neska gazte asko hasi dira harremantzen, aplikazioen bitartez, ligeak izaten, claro, pentsaz, 3 hilabete, 4 hilabete, bikote ikusi gabe edo harreman berriak sortzen, eta ez dakit ezagutzen duzuten sextorsion edo sexting kaso asko eman dira justu konfinamendu garai honetan, azkenen hori harremanak gaur egun likidagoak dira, bagaude beste modu batean harremantzen, eta gainera, ezin genuen elkarri ikusi, orduan, zenbait personak hasi gara igual ziber harremanak ere mahai gainean jartzen eta aukera bat bezala ikusten, ez? Zer gertatzen da nik nire argazki erotikoa partekatzen badut norbaitekin, ni torso bistan ikustea emakume bezala edo gizon batek torso bistan bidaltzea argazkia ez dela efektu berdina, ez? Horri ikusia nolabait emakumeak derrepente pandemia egoeran egokitzeagatik harremanak nolabait bizi dugun egoerantara berriro ere biktima doble, ez? Eta hor, konfinamendu ondoren, orain hasi dira igual neskak institutotan hitz egiten darla, bizi izandako indarkeri okulto da gainera ezin zuten esan etxean, ez? Nola esaten diot nik etxekoei, bidali diotela titibistan, argazki bat, Iñakiri. Ezke, bizi izan dute hori xilean, hori ateratzeko hain eskoletan da hori, gaude pilo bat lanketa hori itxen, gu ere udaran egon ginen zareen bitartez, deskonfina challenge izena zuen, izen bat beraiei pilo bat erakartzen diena, retoen bitartez, edo txaien zen bitartez, indarkeria lantzen zareetan beraiekin, bideoak, ez dakiz zer, azkenean, konsumitu dut hainbeste internet eta hainbeste indarkeri baita ere, behartzetula nolabait espazio seguruak ere zareetan izan, ez dituztenak izan, Ni bain institututan egoten naiz eta esaten didate, eta pornoa zan gratis, konfinamenduan, eta danak esaten didaten gauza, bainekin ez ditut konsumitzen porno pagina hauek, baina danak esaten zuen, gratis jarri zuten konfinamenduan, porque ber genuen, eta zan, bueno, zertaz elikatzen dian zare hauek, hor ere dagoen indarkeria, ez dela bakarrekan fizikoa edo gure kaletan, zareetan ere hor dago limiteri gabe, orduan horri ikusten jarri behar ditugula begiak pixkat ikusten, non dauden indarkeri guzti hauek. Bai, esan. La primera hora, pues bueno, el virus, es todo muy desconocido y también cara a la violencia machista, pues se ha hecho lo de la mascarilla, no me acuerdo el número. 19, que, bueno, para ser la primera, ¿vale? Para ser la primera hora ha sido un método que, bueno, ha funcionado, pero no tanto como debería, por un motivo. Todos vemos la tele, entonces lo pueden ver si víctimas y si agresores. Entonces, si un agresor sabe que ocurre esto en la farmacia, a la próxima web no le va a dejar ir y va a ir él en su lugar, que eso puede ocurrir también. Claro, sí, entonces, eso también estaba sobre la mesa, ¿no? Que ellos también saben de esta campaña, ¿no? Para la segunda ola, el segundo caso que está ocurriendo ahora, el ejemplo que has dicho, ¿no? Lo de WhatsApp. Entonces, se van a tomar medidas para hacer eso, ¿no? Ese ejemplo ha sido la segunda ola. Esperemos que las medidas las podamos acoger a la situación que venga, ¿no? O sea, el tema del WhatsApp, nosotros lo hemos hecho como sortzen, pero es verdad que si tú llamabas al teléfono de Satevi, o sea, al teléfono de 900, no sé, ese no tenía servicio de WhatsApp, ¿no? O sea, nosotros lo hemos podido hacer desde Sortzen porque teníamos un servicio de WhatsApp, pero no ha sido algo ofrecido desde la institución, ¿no? O sea, nosotros, ciertos ayuntamientos nos han dicho, pues nos interesa, ¿no? Que podáis como estar con nosotros trabajando en esto, ¿no?
pero no ha sido a nivel estatal o a nivel Euskadi, ¿eh? O sea, como que quiero dejar claro que es lo de la atención de WhatsApp, a nivel estatal sí que se ha llevado, si llamabas al 016 sí que había una modalidad online o WhatsApp, pero el teléfono que estaba desde Emakunde no ha podido ofrecer porque no estaba adaptado, ¿no?, el tema del WhatsApp. Entonces, entiendo que para la siguiente, si es que vamos a estar confinados en algún momento, se pueda pensar, ¿no?, de meter nuevamente esto que sí que se está, y se ve que ha funcionado mucho mejor que las llamadas, ¿no? Entonces, entiendo que sí que se van a... A la hora de cuando vamos a sacar un método para cambiar a la noticia, hay que ver que también, como he dicho, ¿no?, lo vemos todos. Pues, al igual que lo puede ver una víctima, lo puede ver un agresor también. Entonces, hay que pensar ahí un poco, intentar que no... Sí, para eso es importante también los grupos de mujeres a nivel barrio, a nivel pueblo, ¿no?, que ellas mismas, nosotras mismas ya estamos saretuta, orduan, nos podemos rular nosotras mismas mensajes, ¿no?, que no tengan por qué llegar, como tú dices, a los agresores, ¿no? O sea, así como cuando hacemos autodefensa feminista son grupos no mixtos, ¿no?, donde nosotras tenemos nuestras herramientas para enfrentar la violencia, ¿no? Si yo te las cuento a ti, pues mal vamos, porque, o sea, es decir, no tienes por qué saber de cómo yo, qué herramientas puedo utilizar, ¿no? Entonces, eso que planteas yo creo que también sería como importante, o sea, introducirlo como estas autodefensas de barrio, de pueblo, ¿no?, que podemos tener nosotras sin tener que pasar la información entera por ellos, ¿no? O sea, para que no sea utilizada en contra. Es que ricasco. Ba, listo, nik usten dut. Mi esker etortzeagatik, mi esker berrio Karmelei, eta...